Uste eta Aitziber orain zuk utzi mergaitu zula, ezta? Bai. Unaket. Jode, bai, ez dakit. Ja, naiz unen jute zen, naiz unen tortze zen. Hau ez dut txikutziko, esango jok beste norbait etortzeko, bale? Bale, oso arte. Bai. Ai, ze politia hau ez, ematen doz, bazan ba, lluvia de estrellas bazan ba. Osa, eta Aitziber Garmendia junda. Eta hain gurekin daukau, barre libereko gure alaba kutxuna. Gorane! Kaixo! Osa bai hon garate! Azpaldiko. Ni boste urteko engelan hau. Ta nire gelan zortzi aur gaude, laun neska eta laun mutil. Nire laun honena Andoitz mutila da. Lucia neska da. Sara neska da. Aritz mutila da. David mutila da. Nora neska da. Martina mutila da. Ta ni neska naiz. Bueno, Martinak izena aldatu behar duela esan digute aste honetan. Ezke Martina neska izena da, eta bea mutila da, eta hemenik aurrera Martin izango da. Nahi gehiago gustatzen zain Martin, ze pixka raro gelditzen da mutil bat, ma neska baten izenakin. Ezke Martin beti izan da mutila, Martina izena zuenean ere mutila zen, baina gu ez ginen konturatzen. Oan ja bai, ja konturatu geha azkenean. Martin ezaio gustatzen ezatea okerreko gorputzean jaio dela. Ze berak bere gorputza asko maite du, ezke bere gorputza da superpolita infinito. Tandereño Beatrizek ezaten du okerreko gorputzik ez dago, okerreko begiradak baizik. Banere amak ezateu, Martina orandi txiki egia da hori jakiteko, gorane bukatu kolakaua ja. Ez dut ulertzen. Nei galdetzen badiaten nik badakin neska naizela. Zarari galdetzen badiote beak badakin neska dela. Aritzi galdetzen badiote beak badakin mutila dela. Baina Martini galdetzen diotenean, eta beak mutila dela esaten duenean, derrepente beak txikiegia da. Zeatik? Zeatik beak txikiegia da, eta gu ez denok bost urteko gelan balima gaude. Ta itxaron gaina zertako. Ez? Osea, noiz arte? Ez que Martinek zoriontsu izan nahi du oain, ez gero. Lehen guan ikolazean nahi nintzen, eta nire gurasoak eta Andoitzen gurasoak aizian izketan. Eta Andoitzen amak esan zuen oandik goizegi zela hori jakiteko. Ba, gero igual iritzi aldatuko dulako. Abertzen moda tonto dien horiek. Eta nire amak esan zion, Mari Angeles, ojo la niña. Beti hori esateute. Eta nire aitak, Keba, jolazean dabil ez da enteratzen, eta ni enteratzen naiz. Ea konturatzen zareten, gu beti enteratzen gehala. Entzuten, begiratzen eta pentsatzen dakigulako, askotan zuek ez bezala. Guk badakigu nor garen, guk badakigu zer nahi dugun. Gauzak erresak dira, zeatik komplikatzen zarete zuek. Hoi da heldua izatea. Hori, zuen beldurrak eta zuen ez jakintasuna, zuen aurre erakustea. Ba nik ez dut heldua izan nahi, hori balima da. Akoritok esan zion Andoitzen amari, berak badaki mutila dela, orduan mutilara, punto. Andoitzen amak esan zuen, ja está bien, hombrez, zakirik ez badauka nola izango da mutila. A ber, ezke, a ber, gure, a ber, ezke, zure semea ojo bago da, baina ezke, zuzea zerebro bago, eta hoi okerragoa da. Titilin auki behar da mutila izateko, hoi ze txorrada da. Jaimek, gure eskolako konserjeak, aziente batean, kotxeko iztribu bat izan zuen, eta galdu zituen, ezkerreko hankak eta pitilina moztin zizkioten, gaizki gelditu zizkiolako. Beak ez dauka pitilinik, eta horregatik ja ez da mutila. Ez? Inork esan dio, azuiatzea mutila pitilinik ez daukazulako, ba iguala da. Eta gero Andoitzen aitak esan zuen. Ez que, a ber, egia da, ze txorrada dia horiek. Hankartean zer dauka, alu bat ez da? Bai, azta, banezka bakillo. Jaiozen garenetik irakazten diguzue printze urdinak eta printzesa arrosak izaten. Ta askotan etzarete konturatzen kolorinetako pertsona garela. Zuek kolore bakar batera mugatu nahi gaituzue eta kolore hori sikiera guk aukeratuko bagenu, baina ez. Ez, kolore hori hankartean daukagunak aukeratzen du. Beti, neska bazara arrosa, mutila bazara urdina. Begietara begiratzen jakingo bazenute, hankartera begiratu beharrik ezen ukete izango. Nera itak ezatzen du beti nazionalitatea hemen barruan sentitzen den zerbait dela. Bere euskalduna dela, ez dela espainiarra. Ba, ita iguala da. Zure DNI-an ze jartzen du. Ze nazionalitate duzula, eh? Ba hori. Zu zarena bazara, nire naizena naiz.
eta Martin ere bai. Eskarrik asko.